Liburuak hausnartzen du gaur egungo geroz eta gizarte automatizatuagoaren inguruan eta baita beronen bertan sortzen ari diren diskurtsoen inguruan. Eta horretarako hartzen du ari gidari modura milurteko aldaketaren garaian bizi izan zen aita santu baten bizitza. Izan ere, aita santu hori izan zen numerazio sistema indo-arabiarra bultzatu zuena, bizitza harrigarria izan zuen, liburuan ageri denez, eta bere bizitza aztertzeak kontestua emateaz gain, ematen digu bide hausnartzeko batetik erdiaroaz, ze gaur egun erdiaro berri batean bizi ote garen dio hainbatek, batetik horretaz gogoeta egiten da, eta bestetik erdiaroaren bukaeran da numerazio sistema berria indarrean jartzearen ondorioz abiatzen den humanismoak ze bilakaera izan duen, horretaz ere gogoeta egiten da. Gaur egungo posthumanismo eta transhumanismora heldu arte eta horien inguruko kontsiderazio batzuk plazaratu arte. Adibidez, gaur egun Googleen monopolioarekin zer egin beharko genuke, edo adimen artifizialaren inguruko gobernantza eredu bat behar dugu, edo zer da singularitate teknologikoa, ezta? Horretaz guztiaz hausnartzeko bazka ematen du liburuak.